Ordun, oain ingo deu, loturak, aurreneko pausutikan, bigarrena. Ingo deu, aurreneko pausutikan, bigarrena, ezkerrea eta gero eskubira. Ezkerrea egiteko ingo deu, aurrena, pauso bat eskubira, ezkerrea eta buelta eman, bigarrengo pausoak inazteko. Izango litzake, lau, bost, bat, bi, hiru, lau, bost, bat, bi, hiru, lau, bost, bat, bi, hiru, lau, bost. Berriz egingo deu, bat, bi eta hiru, lau, bost, bat, bi, hiru, lau, bost, bat, bi, hiru, lau, bost, bat, bi, hiru, lau, bost. Bestaldea, izango litzake. Ezkerrea hasita, lau, bost, bat, bi, hiru, lau, bost, bat, bi, hiru, lau, bost, bat, bi, hiru, lau, bost. Berriz egingo deu, bat, bi, eta hiru, lau, bost, bat, bi, hiru, lau, bost, bat, bi, hiru, lau, bost, bi, hiru, lau, bost.